Kirikino ikastola ez da soilik ikasteko espazioa. Hemen, komunitatea gara. Eta komunitate bat, elkarrekin ezten den bide bat da. Metroak aukera azkarra eta erraza eskaintzen du. Hurbileko geltokitik, ikasle askok egunero egiten dute bidea gurekin batera. Autobusean etortzea ere ohikoa da. Bidaiak partekatzen dira, eta bidean ere komunitatea sortzen da. Batzuek, bizikleta edo patinetea aukeratzen dute. Mugitzeko modu osasuntsua eta askatasunaren adierazgarri. Eta beste askok, oinez egiten dute bidea. Motzagoa edo luzeagoa izan, garrantzitsuena elkarrekin heltzea da. Hemen, bide guztiak balio dute. Kirikinon, denok gara bidaide.